Gaur azalduko dizuet nola moldatu jertze baten mangak gure neurrira. Nik adibidez, anaiaren jertzea hartu dut eta mangak handiegiak ziren. Orduan moztu egin dizkiot nire neurrira jartzeko. Lehenengo gauza da eskumuturrakoa kentzea. Horretarako buelta eman eta kontuz moztu eskumuturra. Mangari neurria hartu behar zaio. Baina hemen kontuz, jertzea jazten duzunean manga pixkat gora igotzeko joera dauka. Orduan neurriak hartzeko onena da jertzea jantzi, besoa doblatu eta horrela moztu berdan neurria hartzea eta pare bat zentimetro gehiago eman. Hori bai, kontuan eduki zen neurri edukiko duen eskumuturrekoen. Behin moztuta dagoenean josteko momentua da, baina josi aurretik bai manga eta eskumuturra kate orratzakin elkartu egingo ditugu. Batai, erdila eta laurdena egingo dugu eta bestia ere erdila eta laurdena. Eta horrela jongo gea kati horratza daun tokien engantzatzen. Behin prest dagoenean makinaz josiko dugu. Makina josterakoan puntada ez egin normala. Egin zigzag puntadan. Hori bai, zabalero txikikua. Eta josi egingo deu pixket tirau ez. Zeratik eskumuturra txikiagoa da. Behin, buelta hori emate jaunien, albokua txukundu berdeu. Fabriketan berezi aukitze debe albokua, ez dakit nolatzite behioben rekulko olako izena raro bat, alboku egin behar da, txukundu egin berdeu. Eta hori txukuntzeko itet nik zizak handiagoakin. Eta dana zizak handiagoakin itet, moztu hola gaizki daudenak.
eta kito, horrela jertzea gure neurrira gelituko da.